Azkenian lortu genuen ongi komunikatu, hola gure analizia, eta ez gea izan gu bakarrik, baina guk ere egin dugu gure lana, elkartetik. Eta orain aurten jarriko dira martxan diru laguntza berri batzuk, eta bai egongo da diru gehiago euskeraz koizteko, egongo da poltsa berezi bat euskerazko fikziozko serieak ekoizteko, ez bakarri, eta hori oso nik uste hori benetan beharrezkoa san. Baita ere egongo da diru gehiago beste pelikula mota guztietako pelikulak eta ekoizteko, eta euskerazko pelikulak eta filmak edukiko dituzte ere egoera berezi batzuk, indartzeko ahulen dien pelikula mota eta hori dira indarrean noiz jarriko da? Noiztik aurrera egongo dira diru laguntza? Diru laguntza 2024ko diru laguntzaren poltsa laster aterako da. Beraz maiatzan aterako da, eta hor ikusiko dugu segurazki hori ja martxan, hori ja martxan ipiniko da, eta nik uste emaitzak 2025etik aurrera ikusiko dugu. Ni errudun sentiaraztea zenuen lege, azkenian sinistu nuen nik ere, hainbeste eraso zentzu gabe pairatuz lurra joko nuela. Aspaldiko proiektuarek bezala, benetakoa zen ene asmo bakarra, Mauritziaren kantu bat bezala, zurekin aztea nuen desio, nola egin ordea. Zure fotoa nuen ohe alboan. Hau hilargia da, hau argiaren abiaduran bidaiatzea, eta oso gizon argia. Zergatik diogun hori? Argi eta garbi esan da orain Euskaltelen argia eskaintzea erabaki dugulako. Baina ez bakarrik argiaren familiari. Guztioi! Eta argiaz gain beste gauza bat dakarkizugu. Ze gauza? Bagasa. Argi hor. Bai, energia 100% berdea eta gure lurraldean eragina duena. Argia eta gasa, Mari Tomasa. Eta ze izango da hurrengoa? Oraindik ez dakigu, baina dagoeneko pentsatzen ari gara. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bi 2023ko ikasturtean 218 jazarpen kasu atzeman zituzten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako eskoletan aurreko urtean baino 71 gehiago. Eskola jazarpenaren aurkako nazioarteko eguna baliatu du Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak datuok argitaratzeko. Atzemandako kasuek ez ezik, aztertutakoek ere gora egin dute. Hezkuntza sailaren ikuskaritzak 1553 kasu aztertu zituen iaz, eskola jazarpena egon ote zen argitzeko. 2021-2022ko ikasturtean berriz, 1088 kasu aztertu zituzten eta 157 atzeman. Hortaz, 140 dira Jaurlaritzara aztertzeko heldu diren eskola jazarpen kasuak. Joan den apirilaren 26an kezuri batek aztoratu zituen Bilboko Zorrotza, Basurtu eta San Inazio auzoetako bizilagunak. Auzokide askok telefonoz deitu zieten larrialdi zerbitzuei eta handik gutxira ertzainak, udaltzainak
eta suhiltzaileak bertaratu ziren, bi ambulantziare bidali zituzten ara bizilagunek adierazi dutenez. Eusko Jaurlaritzaren arabera, azidoaren eta uraren arteko erreakzio batek sortu zuen ke-lainoa eta berez disolbatu zen airean. Baina auzokideak ez daude lasai eta gaur iluntzean manifestazioa egingo dute Zorrotzan, Sader Profesa kanpora plataformak deituta auzoetan aire garbia eskatzeko. Kaixo guztioi, Mertxe Aizpurua Bilduren bozeramailea Kongresuan Euskadi Irratian izan da ostegun honetan eta bertan Espainiar presidente Pedro Sánchezi neurriak eskatu dizkio, bere bikotekidearen aurkako auzi politiko judiziala dela eta 5 eguneko hausnarketa egin eta karguan jarraituko duela iragarri ostean. Denborak esango du ez, baina nik egia da ustekabean hartu gintuztela eta nik prozesu guztia oso jende, persona guztiok bezala eta politikario guztiok bezala atentzioa handiz jarraitu genuela, baina egia da niretzat hainbat gauza arraro gertatu direla prozesu horretan, baina nik moduei baino ekintzei emango diete edo jarriko diet azpimarra eta geroak esango du eta espero du gero hori ez izatea oso berandu eta laister jakitea zer zehaztapen emango dituen, ez? Prozesu horretatik zer gabe ateratzen balin bagera azkenian, egia da estrategia bat izan dela eta ezertarako balioko ez lukeen zerbait bezala definitu beharko genukela, ez? Nik denbora eman nahi diot eta espero dut benetan neurriak eman ahal izatea eta benetan zerbaitetarako baliogarria izatea. Paul Auster zendu da 77 urterekin New Yorkeko trilogiaren eta Leviathan eleberriaren idazleak duela urtebete jakinarazi zuen biriketako minbizia zuela eta haren ondorioz hilda bai. Arratsaldeon eta ongi etorri Zazpiretako boletinera. Ostegun honetan ospatzen den eskola jazarpenaren aurkako nazioarteko egunari tiraka jakin ia 3 aurretik batek eskola jazarpena edo bestelako indarkeria jasan duela ohartarazi duela ikerketa batek. Adi.
Hezkuntzan segiz, ekainaren 2an Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko da Ordizian. Udane Arbeo. Ekainaren 2an Ordizian Euskal Eskola Publikoaren jaia ospatuko da, 31. edizioa izango da, eta gaur abestia eta bideoklipa aurkeztu dituzte, eta hemengo haurtsek ere dantzatzeko aukera izan dute, EIGeko koordinatzailearekin Lourdes Imazarekin izan gara. Bai, Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua da Euskal Eskola Publikoa aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela gure hezkuntza sistemaren ardatza. Eta bai, hemen Ordizian ospatuko dugu Euskal Eskola Publikoaren 31. jaia, ekainaren 2an. Eta, aurtengo leloa da publikoa aido, publikoa ari du, hori da pixka bat aldarrikatu nahi duguna, publikoa ari duela, Eta 3 ardatzen baitan ari gara jaia antolatzen, publikotasuna, euskara eta aniztasuna eta kohesioa. Orduan, 3 ardatz horietan oinarrituta ari gara jarduera guztiak antolatzen, eta 3 ardatz horietan ere oinarritzen da, orain aurkeztu berri dugun bideoklipa. Lan handia izan da, hemen bertako guraso elkartea asko inplikatu da, kristo lan egin dute, aukera desberdinak ikusi ziren, eta azkenean Baion Maiak egin du letra, abestia hitzak berak egin ditu, publikoa aido horren metafora meteorologiko hori hartuta, horretan oinarritu da letra egiteko, eta gero eskolako gurasoak diren kaukurikurakoak egin dute musika, prozesu oso luzea izan da, eta baina, uste dugu emaitzak merezi izan duela, eta gainera ikusita, ze gustora ikusi duten aurrek da, gustora bai. Jaia hemen Ordizian ospatuko da, jaiaren gune bat hauxe izango da, Herriko Plaza, bai, hau jaiaren gune garrantzitsu bat izango da, gune zentrala. Gero batez ere Barrena Parke inguruan ere ibiliko gara, eta hemen frontoia eta Barandearean parkea hemen inguruko parkeak, Hor izango da jaia. Beti bezala, adin guztietarako jarduerak antolatuko ditugu, txikitzonetan dedikazio eta, helduetara iritsi arte, Goizuko 11etan hasiko gara, eta, arratsaldeko, gaber arte, hemen izango da jarduerak, eta aurreko gunean ere bai, larun baten ere izango da zer izanik, ze gurean ja, jendea ohitu da pixka bat, aurreko gauetik etortzen, karamenetan eta bar, orduan, aurreko gunean ere izango dira jarduerak. Hori aurkeztuko dugu hemendikan pare bat azera edola, baina momentu honetan ari gara programa izten, bai. Gure egunerokotasunaren parte dira komunikazio gailuak, sistemak eta baita plataformak. Denok dugu harreman oso estua horiekin, eta hala eta guztiz ere ez gara tresna horien erabilerak dituen ondorioetan hausnartzen jartzen. Horretarako sortu da Izarkom Eskola, Izarkom Euskal Herriko Telekomunikazio Operadore Kooperatiboak sortua, gaia hitz egiteko, gurean dugu Urtzi Ugalde Izarkom Kooperatibako kidea. Ongi etorri, Urtzi. Eskerrik asko. Hasteko lehenik eta behin, zer da Izarkom, konta eguzu? Bai, Izarkom azken finean da, orain dela 6 urte sortu zen irabazi asmori gabeko kooperatiba bat. Azken finean da erramienta bat gizartea bera, ekonomia bera eta telekomunikazioaren sektorea bera eraldatzeko, Igual energia arloan edo elikadura arloan ezaguna dira edo sektoreak eurak gehiago hitz egiten da eurei buruz, baina telekomunikazioa geratzen zaigu pizkat aparte, Eta orduan, azken finean orain dela 6 urte, hainbat lagune sortutako kooperatiba hau, pizka bat gure tresna guzti horiek, eta bai interneteko konexioa eskubide bezala hartua eta baita ere mugikorren erabilera eta bar, nola nahi ditugun zerbitzu horiek eskuragarri jarri gizartean, ze modutan, ze baldintzatan, hori hausnartzeko, hori eztabaidatzeko eta hori bera antolatzeko, gure buruak antolatzeko modu bat bezala sortu zen kooperatiba. Agian alternatiba bat bezala, Agian gaur egun enpresa pribatuak dira nagusi telekomunikazio arloan, horri tiraka sortu zen kooperatiba hau. Bai. Sektore askotan bezala, privatizazioak sekulako ondorio latzak eragin ditu,
baude 4-5 multinazional merkatu osoa jaten dutenak, eta gurean ere Euskal Herrian, zegoen telekomunikazio egitura publiko urria galdu egin dugu urten poderioz, ez? Orduan, hortik sortu ginen pixka bat, hainbat sare, hainbat kooperatiba, Izarkom igual ezagunenetarikoa bada, eta guztion artean saiatzen gara pixka bat, alternatibak osatzen hauen aurrean, ez? Esan duzun bezala, denbora asko eta asko egiten ditugu gure dispositiboekin, 5 ordu gutxi gora bera, mugikorra, ordenagailuan, tabletetan eta bar, eta ez gara ohitzen, edo ez gara hartzen zelako ondorioa dituen horrek, ez? Eta nori ematen diogu, nori egiten diogu mesede. Orduan, pixka buelta emateko horreri. Hori da, zuk esan bezala, gutxi gora bera, 5 ordu pasatzen ditugu mugikorrari begira, telebistari begira, komunikazio arloko sistema edo tresnei begira, eta ezer gutxi dakigu, ez, horren inguruan. Bai. Eta pixka bat, Izarkome orain dela 6 urtetik ona, hainbat proiektutan ibili da, proiektu horietako bat, Bilboko nodoa irekitzea izan da, Irunen jaioa da, baina Bilboko nodoa izan da 2. egoitza, jaio zala azaroan, eta hor bertan espazio bat sortu dugu, hain zuzen ere, telekomunikazioa eta digitalizazioen inguruko gaiak jorratzeko edo hurbiltzeko jendartera. Behin Izarkom eta baita eskolaren nondik norako zertzela batzuk eman da, konta iguzu, telekomunikazioarena ez da sektore neutral bat, ez da? Lehen aipatu dugu privatizazioa, baina orokorrean hala ere ez da neutrala. Hori da, azken finean, sektore guztiak bezala, esango nuke, kapitalismoaren barruan, egiten dugun aktibitate ekonomiko hori, egiten dugun erabilpen hori gailuen ganako baditu ondorioak, eta hasi eta nori ematen diogun dirua, baina jarraitu eta gure datuekin zer egiten duten, nola antolatzen diren enpresa horiek, menpekotasuna dugun enpresa horiek, eta zenolako engantzea daukagun baita ere, telekomunikazioetako tresna horiekin, ez? Orduan, bada momentua pixka bat gelditzeko, ohartzeko zer egin nahi dugun gure mugikorrekin, gure internet konexioarekin, eta autoantolatzeko gure buruak, ez? Horrela pixka bat, erramienta ezberdinak, alternatiba ezberdinak baliatu, eta Izarkom da horietako beste bat. Eskolari begira, esan genezake telekomunikaziorako sistema edo gailu hauek ez direla onak edo ez txarrak, ez da? Tresna batzuk direla eta hori agian eskolaren bitartez erakutsi nahi duzu, ez? Baditu gauza positiboak dituzte, mugikorrek gailuek informazioa jaso dezakegu adibidez, baina baita txarrak ere eta horiek asko ezagutzen ditugu, datuak lapurtzearena adibidez, onerako, txarrerako erabil daitezkela. Bai, adibidez, gaur egun ja gaztetxoek 10-12 urterekin ia gehiengoak badu mugikor bat, ez? Eta hain abiadura bizian pasa zaigu dena, ez garela hartu puntu horretan arte nola iritsi garen. Eta hori horrela izan behar den, ez da ere, ez? Orduan, eskolaren bitartez, sentsibilizazio pixka bat ere egin nahi dugu hainbat tematiketan, ez? Hasi, neraben lehen mugikorra noiz nola eta zein baldintzatan egin beharko litzateken, adimen artifiziala, pribatutasuna, arrakala digitala, fedibertsoa, software librea, bolo-bolo dauden gai batzuk dira, eta guk modu doan batean, eskaini nahi dioguna, bai bazkideei eta bai bazkidez diren pertsonei. Esan bezala, doain dira saio hauek, aurrekoa duela astebete egin zenuten, Abraska taldeko Mikel Gartziak ongietorri Euskal Fedibertsora izeneko hitzaldiarekin. Nolako feedbacka izan duzu oraingoz?
Bueno, saio hori berezia da, Fedibertsoa ez da gai bat oso ezaguna, edo sare sozial digital alternatiboa nolabait esateko, baina ezagutarazi behar ditugu, software librea bezala edo hainbat erraminta bezala, daukagu Sarkomdeko ardura hori baita ere, tresna horiek ezagutarazteko. Eta, bueno, Mikelekin plazer bat izan zen, egia esan oso mamitsua izan zen gaia, igual ez da tiroi gehien daukan gai bat, baina uste dugu beharrezkoa dela, hortarako oreka horretan ibiltzen da eskola baita ere, Eta, bueno, gu saio guztietan egiten duguna da modu presentzialean jarraitu ahal izatea, baina baita ere streaming bidez, izen eman eskero. Eta gero handik eta hilabete batetara, publikoan eskaintzen dugu bideo guztiak, eskuragarri daude. Hori da, denontzako eskuragarri daude orduan hausnarketa edo baita tailer hauek. Urrengoa berriz, hilaren 30ean izango da, konta iguzu, zer izango du ardatz urrengo tailerrak? Bai, gure lankidea den Eider Rimasek emango du tailerra, eta bueno, arrakala digitalari pixka bat aurre egiteko tailer bat izango da, non mugiko horren oinarrizko erabileran trebatuko garen. Ze, klaro, esaten dugu, abiadura oso handian goaz, eta batzuk igual ari gara Fedibertsoari buruz hitz egiten dagoeneko, baina jende bat oraindik piztu eta itzaldi daki egiten bakarrik mugikorra edo ordenagailua, eta ohartu behar gara hori ere errealitate bat dela, eta pertsona horientzat ere, baliabideak eskaini behar ditugula, formakuntza eskaini behar dugula, eta holako bi saio ditugu, arrakala digitalari aurre egitekoa, eta espero dugu beste pertsona edo perfil batetara heltzea, igual helduagoa diren pertsonak, edo ezain beste trebatuak, edo menpekotasun gutxi daukaten pertsonak, tresna digitalen ganako, baina baita ere beharrezko gaia. Azkenik, bada telekomunikazioarekiko edo bruja betzarekiko azpimarratuneko zenuken bestelako punturik, aipatu ez dugun punturik? Ez, nik uste dut, Izarkon momentu 3.400 bat bazkide gaude, egia da, askoz gehiago izan gintezkeela, eta gizarteratu behar dugula, tresna hau, beste energia arloan adibidez Goiener den bezala, telekomunikazio esparruan, telekomunikazio burujabetzaren esparruan lan egiten duena Izarkon dela, eta animatzea jendea behintzat probatzera, ez dagoela permanentziarik, ez dugu bombardeatzen jendea, ez du hitz egingo inoiz robot batekin, beti pertsonak egongo dira atzean, kalitatezko zerbitzua emango dugu, euskaraz emango dugu, eta gainera salneurrietan baita ere oso eskuragarri jartzea nahi ditugu, orduan, animatzea jendea gerturatzera. Kontuen hartuko dugu, eskerrik asko Urtzi, Izarkom Eskola Orkestearrean, eta jarraian telekomunikazioen mundutik ikusentzunezkoetara joango gara, izan ere Gaizka Izagirre pantaiak euskarazeko kidea baitugu beste behin, ostegunero lez gurean. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro ere euskarazko estenaldi nabarmenak aipatzera. Lehen proposamena Netflixen topatuko dezue, Hildako detektibeak. Neil Gaimanen egokitzapenak gustoko baldin badituzue, ikusi beharrekoa, bi mamunerabek talde bat osatuko dute, medium batekin, naturaz gaindiko bezeroen misterioak argitzeko. Harik eta sorgin boteretsu batek planak zailtzen dizkien arte. Bigarrena, pelikula bat Prime Videon plataforman, Jason Statham aktoreren izena esate hutsarekin badakizu ze ikustera zoazen, ezta? Akzioa, mendekua eta krimena ardatz dituen pelikula bat. Adam Clayren mendeku kanpaina basatiak zabalkunde nazionala hartuko du, Beekeeper izenez ezagutzen den erakunde klandestino boteretsu bateko agente hoia dela agerian geratzen denean. Filminetik aldiz, 3 harribitxi iruditzen zaizkidan proposamenak, urterik bortitzena pelikula lehenengoa, Oscar Isaac eta Jessica Chastain aktore ezagunak dituena, New Yorken 1981 urtean girotua, zinema beltza neonuar generoa maite badituzu, ez galdu harribitxia iruditzen zaidan pelikula hau, burutsua da, zorrotza, eta azken urteotako film gutxietxien zerrenda bat egin beharko banu, ziurrenik pelikula hau sartuko nuke. Bigarrena, errautsa da zuririk handiena. Emakume baten istorioa gizonen unibertsoan, Txinako triadetan zehazki. Bere belaunaldiko zinemagile txinatar onenak kontatua, Jasankek. Eta hirugarrena, beste pelikula bat, Dontzella,
Park Chan-wook zinegile entzutetsu hau korearraren thriller psikologiko erotikoa, Korean girotua, 1930ko hamarkada kolonizazio japoniarraren garaian. Eta azkenik telesail bat, primeran plataforman topatuko duzuena, Breisik izenekoa. Trainspotting eta This is Englanderako proposamenak maite baituzu ikusi beharrekoa. Luxua iruditzen zait telesail ingeles hau euskeraz ikusteko aukera izatea. Lancashireen girotua, komedia beltza da, oso beltza, oso britainiarra, Biniren eta Dylanen bizitzari buruzkoa, beraien laguntasunari buruzkoa, bat ere arruntak ez diren lagunei buruzkoa. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Ikusentzunezkoetatik jai herrikoetaragoaz hasi dira Txantrea auzoko jaiak, jaki toki Txantreako janaritegi komunitarioak eman die hasiera ikusi. Apirilaren 30ean, ostegunarekin Iruñeko Txantreako auzoko jaiak hasiera eman zioten jakitokik jaurtitako txupinazo batek. Oiden bezala, dantza tradizionalek Txantreako kaleak hartu zituzten. Txantreako plazan txupinazoa arratsaldeko 8etan jaurti zuten arte. Odea da guretzat gaurkoan hemen egotea. Esker mila bihotzez jakitoki osatzen dugunon izenean. Gora Txantreako jaiak! Gora gu eta gutarrak! Aurtengo txupinazoa jakitokik jaurti du. Txantrean egiten duen lana aitortuz. Urtean zehar baliabide ekonomiko murritzak dituzten auzokideak laguntzen dituzte sortu duten janaritegi komunitarioarekin. Felipe Kastel eta Denis Kauzil jakitokiko bolondresak dira eta haien proiektuaren inguruan hitz egin dute. Felipe aipatu duen moduan Txantrea auzo langilea eta emigrantena da. Vas a otro país, eres el más pobre de ese país y encima estás en un barrio que eres de una raza diferente, es muy difícil que te relaciones. He estado peleando en mil luchas y por unas razones u otras ahora está en casa, queremos llamarles a esta nueva militancia en la que todos aprendemos y vamos a crear un jakitoki fuerte y vamos a hacer otra vez que la Txantlea vaya siendo un maestro en la lucha y en la solidaridad. Jakitokik pobreziarekin laguntzeaz gain pertsona hauek sentitzen duten bakardadea lantzen du. Azken gai bezala, etxe bizitza izan da. Felipek dioenez, arrazismo asko dago alokairuekin. Auzotarrek gogotsu hasi zituzten jaiak, dantzak, musika, kontzertuak eta DJak egon dira lehenengo bi egunetan. Ostiralean gazteen artean fama duen txoko-txokoarekin irekiko da eguna. Kaldereteak eta kaleetako ohiko bazkariek ere indarra izanen dute. Momentuz, eguraldi on batek lagunduta. Iruñatik Gasteizera goaz orain, Lazarragako kultur elkartearekin batzeko kulturgunearen egoera hitz egin digute. Mikel Klaber, konta eguzu. Lazarraga kultur elkarteak bere proiektu euskaltzalea arriskuan dagoela salatu du azkeneko asteetan orain dela urte bat, Oizaskun Arrue kulturgunea izango dena kudeatzeko hitzarmena sinatu zuten Gasteizko udal gobernuarekin. Urtebete beranduagoa aitzitik kulturgunea itxita jarraitzen du. Orain gainera udalak emandako diru laguntzaren zati bat itzultzea eskatu dio elkarteari. Elkarteak itzultzeko prest dago, baino ez eskatzen duen bezain beste. Haiekin elkartu gara, beraien egoera zein den ezagutzeko. 2023ko apirilean Izaskun Arrue kulturgunea kudeatzeko hitzarmena sinatu zuten Gasteizko udalak eta Lazarraga kultur elkarteak. Udaberrian irekiko zela iragarri bazen ere, urtebeteko atzerapena pilatu du. Atzerapen horren ondorioz proiektua arriskuan dago orain. Udalak emandako diru laguntzaren zati bat itzultzea eskatzen baitio elkarteari. Lazarraga kultur elkartea jakitun da programazio bat ez dela hor egin. Beraz, programazio horri dagokion dirua itzuli behar du. Zuriketan dena jasota dago, egin diren gastu guztiak, zer egin den, zer ez den egin, arrazoitu bezala, 50.000 euro inguru dira, itzuli beharko genituzkenak. Baina, udalak beste interpretazio bat egin du, eta atera zaio 113.000 itzuli behar dugula.
Eta elkartean ez dago dirurik, hitzarmenean jasotakoa beste gauza batzuetan, zati bat behintzat gastatu da. Urte honetan zehar, prestaketan lanak burutu dituzte elkartetik. Komunikazio plana edota programazioa aurreikustea besteak beste. Lan hori guztia, dena den, ezin izan dute gauzatu. Egoera hau, nolabait, aurreikusten genuen gerta zitekeela. Hau da, itxita jarraitzen zuen, itxita jarraitzen zuen. Orduan, esaten genuen, guri plan operatibo bat egiteko agindu digute. Hori egin dugu, eta plan operatibo horretan jasota dagoena, ez gara gauzatzen ari, programaziorik ez dago. Eta hori izan zaie, jakitun ginen. Baina, lasai, ez da hori konponduko da, esan izan digute. Jakitun ziren, eta azken momentuan, bota dute ez. Modu nolabait komunikabideen bidez, eta nolabait hainbesteko harremana izan ondoren, modu txarrak gailendu dira azken momentuan. Orain, irtenbideak bilatzen ari dira, baina salatu dutenez, udalak ez da elkartearekin harremanetan jarri. Udalak sortu du arazo bat, bere utzikeria edo nahi dugun bezala definitu. Sortu du arazoa, udalak konpondu behar du. Elkarteak ez du sortu arazo hau, elkarteak egin beharrekoa egin du, eta abisua ere pasatu zaie, gerta zitekeenaren abisua. Orduan, beraiek eman behar digute irtenbidea. Oraintxe bertan ez dago harremanik. Etorkizuna, oraintxe bertan, iluna, udalarekiko konfiantza, nolabait galdu egin dugula, ezta? Eta orduan horrek zalantza gehiago sortzen dizkizu etorkizunari begira. Irtenbidea badagoela uste du elkarteak, hitzarmenaren gain egin diren interpretazio juridiko ezberdinak gainditzeko aukera ikusten dute. Udalak hitz egiteko jarrera bat berreskuratu behar du, zer orain ez du ezer esaten. Gure aldetik aurre ikusten dugu, hau desagertu daitekela, ez badira gauza zuzentzen, arlo juridikoa lantzen hasi gara. Eta, arlo juridikoan ere ikusten dugu, udalari nolabait bere jarrera aldatzeko aukera bat ere eskaintzea, ez da? Negoziaketarako prest egongo ginatekegu, noski baietz. Baina udalaren partetik, oraintxe bertan, ez dute ezer adierazten. Konponbiderik egon ezean, elkarte euskaltzalearen jarraikortasuna arriskoan egon daiteke. Euskara bizi berritzea helburu duen proiektua kolokan jarriz. Desagertze hori ekiditeko, udalarekin negoziatzeko prest daudela azpimarratu dute. Irtenbideak badaudela, ez direla hain zailak aplikatzeko, eta udalari eskatuko nioke hitz egiteko, errespetuz. Zen elkartea beti jarrera eraikitzaile batekin joan da, eta horrela jokatu du. Eta orduan hori, nik eskatuko nieke hitz egiteko eta gauza konpontzeko. Heldu gara amaierara, hauek izan dira momentuz jaso ditugun berriak, baina informazio gehiagorako badakizue, sartu amaika.eusen edo kuskusiatu gure sare sozialak, ongi izan.